Kaixo, euskara ikasten ari zara edo ikasteko asmoa duzu? Hurrengo urtean euskaltegien izena ematekotan bazaude, egon adi. Hau interesatzen zaizu eta. 2022-2023 ikasturterako IKA euskaltegian aurre matrikulatzen zareten ikaslei, 15% deskontua egingo zaizue iraileko matrikulazio kanpaina. Ekainean eta uztailean egin ahal izango duzue eta online egin beharko duzue. Aurre matrikula egitea beste edozein ikastarotan apuntatzea bezala da. Matrikulazioa.ikaeuskaltegiak.eus gunean sartu, aurre matrikula aukeratu eta guneak egiten dizkizun galderei erantzun. Inoiz ez zarela gurean online matrikulatu? Lasai, alta eman behar da lehenbizi, baina erraza da. Kasu gehienetan aurrera egin besterik eskatzen ez duena. Behin saioa hasita, datu pertsonalen eremuan sartuko zara. Azken fasean, aurre matrikula ordaindu beharko duzu. €1, gero, iraileko matrikulatik deskontatuko direnak. Irailean ezin izango bazenu matrikulatu? Lasai, dirua itzuliko dizugu arazorik gabe. Eta aurre matrikulatuta gero, zer? Irailera arte, ezerrez. Irailean, normal matrikulatuko zara nahi duzun maila eta erritmoan, bulegoetan edo online. Eta 15% deskontua aplikatuko zaizu aukeratutako ikastaroaren prezioa. Edozein zalantzatarako bulegoan galdetu lasai. Anima zaitez eta hurrengo urterako aurre matrikulatu ikan.